Aprobetxatu soberbukina dagoela enplegu plana aurkeztuko dizugu. Nola normalean ez zerate etortzen, halako proposamenak egiten ditugunean, edo asko ez zerate etortzen. Guztiok gure buruari egin beharko genioken galdera zehatz bada, ez? Norbaitek sorpresa sartu du atzo Tribunal Konstituzionalak egin zuena. Eta horrek erreflejatzen du, benetan, nik uste dut inor gutxik hartu duela sorpresaz, hartutako erabakia. Eta horrek ongi definitzen du benetan Espainiar Estatuan dagoen kalitatea alor demokratiko baten ikuspuntutik, ez? Eta bigarrena idakaten zalantza da, Tribunal Konstituzionalak atzo Madrilen hartu zuen erabakia ero Ankaran. Zeren eta normalean Ankaran hartuko balukete alako erabaki bat, jakin nahiko nuke ze editorialak egingo ziren Estatu mailako hainbat eta hainbat periodikoetan eta egunkarietan, ez da? Baina ez gaitu sorpresa sartu. Lehenengo momentutik esan genuen termino juridikoetan ez zutela inondik inorarez arrazonamenturik, jurisprudentziarik egin duten egiteko, eta orduan horren aurrean erabaki bat hartu dute, eta da edukietan esartu, zen eta edukietan sartzen baldin badira arrazoia eman bartzi duten. Eta beraz hori da lehenik eta behin esan behar duguna, ez? Gure seme alabak ze ikasi behar duten erabakitze dute, ze hizkuntzak erabili behar ditugun erabakitze dute, ze politika fiskala egin behar dugun erabakitze dute, kirol munduan olimpiadetan ero beste motatako konpetizioetan jokatu dezakegun erabakitze dute, gure politika industriala erabakitze dute, Europan hauts propio auki behar dugun ez erabakitze dute, eta horren ja erabaki dutena da zein izan daiteken lehendakari gai eta zein ez. Nik honen aurrean eta guk honen aurrean erreflexio batzuk helarazi nahi digu gure jendeari, euskal jendeari. Lehenengoa da lasaitasunarena. Bagenekian zer egiteko asmoa zuten, eta beraz guk lasaitasunerako dei bat egiten dugu. Ni jarraituko dut kanpaina elektorala egiten, hori ezin dute ekidin. Ni izango naiz eta jarraituko dut izaten EH Bilduren ahotsa eta arpegietako bat. Gu lantalde kolektibo bat gera, lantalde oso bat, jende oso prestatua daukagu, ekipo bat gara, guk benetan arazo bat daukagu. Eta da, hemen ikuste dezute, gero zerrenda buruak herrialdetan zeitzu diren, eta dakagun arazoa da, dazkagula jende asko kapaz direnak lehendakari izateko herri honetan. Eta beraz, esan dezakeguna da, beste alderdiek nahiko luketela arazoa eduki. Nahiko lukete. Eta gu horretaz oso lasai gaude. Baina momentu honetan, guk esaten duguna da, gu lantalde bat gea, investidura saioan aurkeztu behar balin bada norbait aurkeztuko dugu, eta hori segurazki EH Bilduko oinarriek eragiko dute, eta hori egiten dugula lasaitasun guztiarekin. Baina ezin dutena da, herri honen askatasunerako egarria eta herri honek etorkizunari begira ditun borondate politiko eta herritarrak suntsitzea. Eta beraz berriro diot, Estatuak ez du arazo bat Arnaldo Otegirekin. Estatuak badu arazo bat Euskal Herriarekin. Eta Euskal Herritarrak dituzten nahi eta gogo eta borondate demokratikoarekin, ez? Badugu proiektu bat, akordiorako proposamenak egin ditugu, oraindik inork ez dituenak erantzun. Badugu programa bat eta badugu herri honentzat asmo bat, uste duguna herritar asko konpartitzen dutena. Eta beraz horri ezingo diote oztoporik jarri. Hori ez duelako erabakitzen Espainiar Tribunal batek. Hori erabakitzen dute hemen lan eta bizi duten euskal gizon eta emakumeek. Gazteak eta izain gazteak. Eta beraz, gu konfiantza horrekin konparezitzen dugu gaur hemen, argi esan da, herri honen etorkizuna ez dela sententzia judizialetan idatziko. Herri honen etorkizuna idatziko da hemen bizi eta lan egiten duten gizon emakumeen borondatetik. Eta borondate horretara egiten diogu dei bat jendeari. Biharraren aldean egoteko, ekitaldi guztietan egoteko, eta irailaren 25ean berriz ere frogatzeko herri honek borondate ezberdindua duela Espainiar Estatuarekin alderatuta, eta soberanismo ezkertiarra ero ezkerteko burujabeak direnek ero independentista diren sektoreak berriz ere frogatzea, independentismoa izango dela indar determinante bat datorren legislatura horretan. Eta legislatura hori ezin dela alperri galdu
azken biak galdu diren bezala, eta legislatura horrek aukerak emango dituela akordioak egiteko, akordio zabalak egiteko, beti ere planteatu izan ditugu 3 norabidetan, alor nazionalean, autogobernuan, alor sozialean, eta ondorioen inguruko akordioetarako. Gero egiten du,